Bueno, eta orduan ze pasatu zuen, gerran sartu zirenien nazionalak? Ba, zimaz, hartu atxilotu dieben. Porque esa otzere, martxetako donora bai, bera, zelan ba, ba zer ez tabela hain txarrik eta zelan ba, martxauko duela errikik. Eta ez, ez hauko den jora. Eta atxilotu ebe, betxetot ustailan, ez da? Bai. Ustailan. Eta ez dakit, ustailan hogeita sortzi zen, izienko zat? Bai. Bai. Eta lehenko joen zat, Carmelo. Oie, Carmelo hogeita sortzi zen. Bai. Eta gero handik, zelan sententzia hori ebere sumarizimo izien zatana, eta gero larri nagar. Larri nagara eru ebe. Eta nire ama joten zan egunero, ba, bezka, bai, gauzak eruten. Jateku eta ez berentzako bakarrik, gero hane itxurie zelda txikitxo baten amabi ero, amaika ero amabi egon ziren, da, ba, batzuk ez eben ezer hartzen, da, bueno, ba, amak erute ban, ba, aldabena. Eta berrizko bakarra izen zan beran kartzelan edo berrizko beste jente gehiago begon zan? Ba, ez dago, ez dago goratzen, baina, igual, didakik renovales bi, osea, berrizko rekaudadari izango zare, rekaudador izango zare, porque dike renovales bat ezautu bot, baina arenaik ere izango zare. Bai, hemen Durangon bizi zirenak, bai, oin bat, Montevideo deitzen bai, alkalien. Eta bat, bat da hor Durangon sastri, sastri zan, bai, bai, hori be ezautu be bani. Horre naik esan. Ah, ez rekaudador izango zare. Bai, bai. Da, haize, da gehiaztakik gondanik beraz, Beraz, ade, larri nagar. Eta abuztoren amaikan, orduan, erioz zigorra edo pena de muerte bat ipintzen bai. Dutzie, eta... Bai, eta, bueno, da gero hor zalantzan egon zin, ez da, ba, gero markesape, markesape rekomendazinu eban, gero zabalape bai, Evaristo zabalape bai, abe, abe bilizar, osea, gen, berrizko gentiai gauza, bai, salbetan ero ibili izan, ez da? Osea, bai, gauza beti laguntzen, laguntzen, berrizko jentia ibili izan. Eta bai, hola da guzti, ba, bai, sumarizi gozan, da, bueno.